duela urtebete, bipartidismoaren krisiarekin, Espainiar estatuan aldaketa politikoa zetorrela edo egon zitekela sinestarazi nahi ziguten. Arrez geroztik, aldaketa politikoaz hitz egin zuten oiesek aldatu egin dira, beraiek aldatu egin dira. Orduan, prozesu konstituziogileaz hitz egiten zuten. Orain, ordea, gracias 1978 esaten dute eta konstituzioa erreformatzeaz hitz egiten ari dira. Bitartean, PP, PSOE eta Ciudadanosek Kataluniako prozesu independentistaren aurkako estatu ituna dagoeneko itxita daukate. Beraiek baldin badira Espainiar batasunaren bermea, gu gara, EH Bildu da, Euskal Burujabetzaren berme bakarra.